prohibido recordar debekatuta dago oreitzea filma zaturra erango persondegian izan ziren emakumeen inguruko lana da. Gaur orkestu duten Josu Martinez eta Txaber Larreategi zuzendari bilbotarrek Euskal Zinearen egunean. Prentzaurrekoan zuzendariak eta dokumentalaren protagonistak izan dira. Hasi zen unibertsitaterako lan bat bezala, prinsipio Espainia, momentu batean pentsatu dena, bueno, merezi du hau egikaritzea, hau egitea beretaz, zelo, uste denuen historia hau esagutan, zela ez gu, askotan, bueno, saturaren ondartzatik pasatzerakoan, ikusten zenuenan jendea guzti hartzen, dena erakoa, ez dago edifiziorik, ez dago ezer, kartzela izan zenetik, eta, bueno, pentsatzen denuen hori jakitera eman behar zela. Emakume hauek lehenik eta behin Frankok aktibatu zituen, baina gero, bigarren aldiz isilduak izan ziren, transizio garai hortan, isiltasun paktu horrekin, eta gainera, ba, zan edut, konstienteki, eta badago gauza bat, beti aipatzen duguna. Urte gehiago pasatu dira Franko hil zenetik, lehenengo omenaldia egin den arte, kartzela itxi zenetik, Franko hil arte baino. Horrek esan nahi du, ahaztura hundiagoa ekarri dutela emakume hauei monarkia parlamentarioak eta autoritate demokratikoek diktadura baino. Ez da elkarrekin lan egiten duten lehen aldian. Iragan ekainean, Zagarraren denbora 25 urte dezerretik itzultzen lan aurkeztu zuten bi zuzendariek. Lan hori ere, Zinemira, Euskal Zinemaren panorama zailean ikusgai dago. José Luis Rebordino zariko da Mikel Olazigireiren ordez zinemaldiko zuzendaritzan urrengo urtetik aurrera. Gaurko prentzaurrekoa baliotu nahi izan du Euskal Zinemaren aldeko apostua berresteko. Kargo berrian egokitu eta lehenengo bilera Euskal ekoizleekin egiteko asmoa daukat. Donostiako zinemaldiak gauza asko izan behar du. Horien artean, zinemaldiak Euskal Zinearen zinemaldia izan behar du. Gargauean estrenatuko da filma Victor Eugenian. Alex Angulo aktore erandiotarrak Zinemira saria jaso ondoren.